Espainiako gobernuak elektrizitate ekoizleei tarifak ezartzeko emandako askatasunak argindarraren prezioa garestitu du. Horrela dio Fakua erakundearen txosten batek. Iazko abuztuarekin alderatuta, 1,4 gehiago ordaindu behar izan du kontsumitzaile ertain batek tarifa berriak aplikatuta. Joan den urtarriletik hona argindarraren prezioak gora egin du etengabe Fakuak emandako datuen arabera. Urte hasieran 67 euro ordaintzen zen kontsumo arrunteko etxe batean, eta abuztuan prezioa ia 76 eurora igo da. Etorkizuneko merkatuan datuak are kezkagarriagoak dira, argindarra garestiagoa izango dela aurreikusten baita. Nos preparamos para las descomunales subidas tarifarias que está tramando el sector. Fakuaren ustez, Espainiako oligopolio elektrikoa indartzen du tarifa sistema berriak, eta horrexegatik salaketa jarri du Bruselan Europako arautegitik kanpo dagoelakoan.